Bai, bueno, eskerrik asko ja hasi da animatzen jende gehiago. Ikusten duzuenez gu ere konfunditzen gara, zertantzen. Aurreratu pizka bat, mesedez, horra pai auzainarekin gozea egingo dugu. Vale, horrenengo dugu reggaetoi pizkat, vale? Así que altxatu, horretarako altxatu pizkat, mesedez. Bat, bi eta gora bi aldiz. Bera, errepikatzen da, hirugarrena da ere errepikatzen da. Eskerra, eskuina, eskerra, eskerra. A mí tampoco. Hauzaineko dugu. Goro da bera, irekiko ditugu hankoak, eta goro da bera. Entonces, behar dute, aktibu etxurrika, vale? A tope. Sí. Momentuz. Etorri zaitezkete, mesedez, hori baztertzera. Eta daukagu, 3:07. 3:08. 3:22. Eta 3:29. Ya tenemos para recoger, aunque os podéis ir acercando los que habéis entregado los primeros. Tenemos para recoger la 307.